oraineko ze, Begoña Castañerori omenaldize irakurko zu. Josu Zabalon gotorko da, berangalda bakantateko. Begoña Bilbao, Begoña Castañero. Ezagutziko aukera esan dugu hemen gauzen askoz, eta badakigu zelako Andri esan da, Euskazari esan da. Begoña Bilbao Agunera, Begoña Castañero. Miguel Ergaziren Baugetamariko azararen nakutiduan jaio zan Bermean. Katupaliko famili adartzale batean. Karmeldar ikastetxean ikasi, Jostune eta Euskazalea zan, irakurle pile, eskuetara aliatzen datozanak ganak lehidu eta ganak usatzen datozan. Irukamarren amakadan, Gauzkolako irakasle izan zan, eta Bermeoko asko aproretatu ziren berora. Garaiarekan hasi zan kantuan eta letrak itzultzen, eta horrenakien Joan Baezen Bangladez eta Itxasgizonen abestia, Biki Leandro zena. Eta letrak idatzi eta musika komposizioak ere egin gauz Bego. Bego Andara Banienki izan zan, ezikara ez lotzari, beran kantan hartien dauz, Txori kantari, gaurko egoera, nire ametza, bere alaba analupe dizuetan argitaratutakoa. Urtearetan ama eta alabie plaza hiltzen ziren kantaldira. Laurogeigarren hamarkadan, Euskal Filologian lizenziatu zan Deustuko Unibertsitatean. Alaba nagusiak zirela, unibertsitateko ikasketak egitea esan bat ere konbertsio da, baina alan egin joan Bego. Gogotsu, oztopo, emazte, ama, amuma, eta irakasle izan da. Ikasketak gero amaitu, naiz eta berango, Euskal Filologiako ikasketa honi. Bitartean, Euskalgintzako motore izan da, ez bakarrik Bermeon, Euskal Herri guztian bebai, aekako sortzaile be izan da, Euskara Batuaren bototzaile zutxue, eta beran eredu ezan Koldo Mitzelena pausue jarraituz. Gazientzako ipuinepe idatzea bazan, horren artean Maitenintze Berantiarra eta Ibaia Maitasun Oztopo. Honekaz hainbat zari lortu bazan, Zaria Gilizardi zaria, Zarautzeko udalekoa, Bermeoko udalekoa, eta Errosateko ipuntzaria bebai. Baita be, aipatu behar, Zioa Beiru zaria, oso garrantzitsua, Jime zaria eta Idazmin zaria. Gotzonen lagun handia zan, Gotzon garapen handia gana. Izan ere, gero beran izeneko euskaltegize sortuko dau Bego, Gotzon garapen handia euskaltegize. Bermeoko udaleko euskera zerbitzua sortuzaneko, bertako leheneko euskera teknikaria be izan da. Bermeoko euskeraren ikerketa linguistikoa egin joan. Euskera kresaltzua eta Bermeoko berna eta ezarmoide kresaltzua be idatzea zan. Eta euskerare izin zituen Bermeo Basatia eleberria, narratiban, Isurita ura ez da gazen, bebai, eta Palestina zure ginean novela argitaratu zuen hile aurretik. 2005 maiatzaren 9 utzi zigun, aurten bere gintzaren 10. urteurrena da, eta horregaitik aipamen berezi hau egin gura izan diogu. Beraren denako zerrona daño ez daukagu, nik ezker Bego, euskera maitatzen irakatzi zaizkudako. Ezkerrik asko Bego. Nire lagun eta kuilan lagun bat egin, horrean duzitzi bat egiteko. Zuran, gorean Bego eta beran familiari, amigo eta bezatea amigo. Goianak aion, ikonak kantatzen, Gauko lazetan, kanpoan daude ziatzen zer gaizki,
eskerrik asko Josu Zabalando bertsori sakonenak ahots sakonenarekin.